Gu, Jon, Liz, Noa eta Luka gara. Eta etorri gurekin itxasteko ibilbidea Egitera. Eta ondorioz ibilbide hau sortu zen. guztiak ezagutzen duen bide bat da. Bizikletaz, godlika edo oinez egin daiteke. Beira, herri guztia ikusten da. Herrista! Leku politena da. Ilunabarra ikusteko zoragarria da. Usten da. Krokodilo naturala. Hau da itxasteko baserria. Baina, etorri. Eta hau da itxasteko dela. Orain txita dago.